Eta bada baserria jokoan jartzen duenik ere. Urrengo hauek zuten hazienda guztia ere apustuan jokatu zuten. Pilota zaleok, gaur ETB kantxan Retegi bigarrena eta Lizartza bigarrena. Eugi eta Euskitzaren aurka. Aurrea Retegi bigarrenak eta Lizartza bigarrenak hartu dute. Hemen dugu tanto berri bat jokuan. Euskitze atzetik. Retegi bigarrena. Pelota zabalera jaso Eugik. Retegik txokoan utzi. Eta Euskitzek ezin harrapatu. Tanto berri bat gorrientzat. Retegi bigarrena, Eugi, ikustezagun, Retegi gaztu gozatu boleaz, Eugi eta bukatu da partidua, garaipena, Retegi bigarrena eta Lizartzaren zat, agoizko aurrelariak txapapera bidali baitu zabalean gutzina izan duen pelota hori. Amabi eta... Materialak ere zer esana eman zuen, etzen gustura geratu Xabier pilotekin. Enpresak izurratu du partide, pilotak eta frontona eta hola ez dikege.